Jendetza bildu da Iruñan Xabier Reiren heriotza eta egungo espetxe politika salatzeko manifestazioan. Altsasuko kasuaren injustizia salatzeko martxaren 3. etapa karrera berua izan du Nafarroa iparraldean. Lekunberri, Leitza, Baztan, Bortzirak eta Baigorri bisitatu zituzten Altsasuko herritarrek asteburuan. Barne krisiari irtenbidea ematera deitu dute Ahalduguko kritikoek. 2019ko hauteskundei begira proposamen politikoa eztabaidatzea proposatu dute, baina ez dute baztertzen beste proiektu bat aurkeztea. Anbite etaren Nafarroko biktimen elkarteak omenaldi propioa egin du Iruñan. Erdialde atsegin egiteko planean egingo diren hobekuntzen berri emateko komunikazio kanpaina bat abiatu du Iruñako udalak. 1978ko Sanferminetako gertakariei buruz txosten bat egingo du memoria historikoan aditua den talde batek. Osasunak puntu bakar bat lortu du Albazeteren aurka markagailuan berdinketa lortuta. Astelehen honetako albisteekin hasteko jendetza bildu zen larunbatean Iruñan, Xabier Reiren heriotza eta egungo espetxe politika salatzeko egindako manifestazioan. Espainiako estatua eta honetan sakabanaketaren erantzule nagusia den Alderdi Popularra dira Antxoren heriotzaren erantzuleak. Horixe esan zuen Arkaitz Rodriguez sortuko idazkari nagusiak larunbatean Xabier Rei omendu eta sakabanaketarekin amaitzeko eskatzeko manifestazioan. Jendetza batu zen larunbatean Iruñan egindako manifestazioan, gehienek isilik egin zuten ibilbidea dispertsioaren eta presoen etxeratzearen aldeko oihuak egon baziren ere, aldarririk ez zegoenean baina isiltasuna zen nagusi. Manifestazio hasieran joareak jo ez zituzten joaldunak eta dantza egin ez zuten dantzariak xingola beltza zeramaten denek Reiren heriotza salatzeko. Amaieran Patxirrek Xabiren anaiak hartu zuen hitza, kartzelak eta sakabanaketak eragindako mina gogoan hartu eta heriotzaz gerozik jasotako babesa eskertu zuen. Ostiralean, senitarteko lagun eta Donibane auzoko militantek azken agurra eman zioten Rei euskal preso zendu berriari. Ikurrina eta banderola artean ukabilak goran jarrita, 100 lagunek iroki zioten bidea hilkutsari. Malko txalo eta oihu artean egin zioten harrera. Antxo gogoan zaitugu eta herriak ez du barkatuko lelo artean. Txiki geratu zen Iruñeko hilerria. Altsasuko kasuaren injustizia salatzeko martxaren 3. etapa Nafarroako iparraldean izan da. Harrera beroa egin diote Leitza, Lekunberri, Baztan, Bortzirak eta Baigorrin. Altsasuko kasuaren injustizia salatzeko eta Altsasuko 8 gazteak beren familiak eta herria bera pairatzen ari diren justizia eza salatzeko martxaren 3. etapa burutu zuten asteburuan. Hala, herri bakoitzean bertako herritarrek, elkartek eta animazio taldek harrera beroa egin zieten. Lekunberrin, Leitzan, Iturenen, Elizondon, Beran eta Baigorrin izan ziren. Zabala izanen da informazio bira eta ahalik eta herri gehienetara jotzen ahal eginduko dira. Kasuaren proportzionaltasun eza salatu izan dute behin eta berriz. Martxoaren 17an bizikleta martxa eginen dute Iruñerritik Gazteluko plazara. 24an Tuteran eta Herriberan egonen dira. Jende mordua inplikatu da martxaren prestakuntzan, 17 babestalde sortu dira eta 680 pertsona inguru jardun dute antolakuntzan. Audientzia nazionalean epaituko dituzte gazteak apirilaren 16tik 17ra. Eta politika kontuekin aurrera eginez, barne krisiari irtenbidea ematera deitu dute Ahalduguko kritikoek. 2019ko hauteskundei begira, proiektu politikoak eztabaidatzea proposatu dute, baina ez dute baztertzen beste proiektu bat aurkeztea. Ahalduguko parlamentari kritikoek deitutako batzarrak 2 erabaki hartu zituen larunbatean. Alde batetik erabaki zuen 4 legebiltzarkideek gutxienekoa jasotzen jarraituko dutela eta gainerako alderdiari eman beharrean aholkulari juridikoei ordaintzea. Carlos Couso parlamentariaren arabera laguntza juridiko hori behar dute.
Bestetik, batzarrean bildutako 82 kideen gehienak dei egin diote alderdiari barne krisiari irtenbide bat ematera eta 2019ko hauteskundei begirako proiektu eta proposamen politikoa buruz eztabaidatzera. Carlos Couso, Laura Pérez, Ruben Velasco eta Fanny Carrillo parlamentariak oso kritiko agertu dira egungo zuzendaritzarekin. Nafarroako ahal dugu erailtzen ari direla salatu du Cousok eta gaineratu eurak pertsonalki suntsitzeko kanpaina bat abiatu dutela. Era berean salatu dute uneotan egungo zuzendaritzarekin ados ez dauden 20 militanteren aurka espedienteak ireki dituztela. Kezkatuta azaldu dira etorkizun hurbilarekin eta Perezek onartu du arriskuan egon daitekela aldaketaren egonkortasuna. Ahal dugu izateri uzten badio beste proiektu bat aurkezteko aukeraz mintzatu dira. Pablo Iglesias, Podemoseko idazkariak jada aurreratu du hurrengo bozetan Podemos markarekin aurkeztuko direla eta Perezen ustez erabaki horrekin beste aukera batzuei ateak itxi zaizkie. Militante batek arantzadikoak aintzat hartzeko aukeraz hitz egin du. Beste batek erabakiak Iruñan hartu beharko liratekeela iradoki du eta ez Madrilen. Perezen aburuz, jokoan dago aldaketa zer den eta norekin egiten den. Perezek argi du 2015ko programa egokien ordezkatzen dutenak eta aldaketan sakontzeko asmo sendoena dutenak direla. Dena den, espazio politiko hori sakabanatzea da haren beldurrik handiena, abstentziora joan da edo egungo ahalduguk hartuta. Cousoren ustez, eurak politikoki kiskalita daude eta balizko alderdi berriak beste aurpegi batzuk beharko ditu. Ambite etaren Nafarroako biktimen elkarteak omenaldi propioa egin du Iruñan, terrorismoaren biktimen Europako egunean. Ambite etaren biktimen Nafarroako elkarte sortu berriako omenaldia antolatu du Iruñan terrorismoaren biktimen Europako egunean. Egia ez manipulatzeko kezka agertzeaz gain, etaren atala egiaz, memoriaz, duintasunez eta justiziaz amaitzeko borondatea erakutsi du erakundeak. Hala adierazi du Jose Ignacio Tokak elkartearen izenean Iruñan biktimen ohorez egindako monumentuaren aurrean. Ambiteko kideez eta biktimen sanitarteko ez gain, UPN, PPN, PSN eta Ciudadanoseko zenbat ordezkarik parte hartu zute. Horrez gain, Ana Oio herritarren eta erakundeen harremanetarako kontseilaria ere izan zen omenaldian, baita Álvaro Baraibarrere, Nafarroako gobernuko bake bizikidetza eta giza eskubideen zuzendaria. Ekitaldean memoria, dignidad, justizia idatzia zuten kartelak erakutsi zituzten. Amaieran, gora Espainia eta gora Nafarroa oiukatu zuten. Albiste gehiago utzi dizkigu astelehen honek, erdialdea atsegin egiteko planean eginen diren hobekuntzen berri emateko komunikazio kanpaina bat abiatu du Iruñako udalak. Erdialdea atsegin egiteko planean egindako hobekuntzen berri emateko komunikazio kanpaina bat abiatu du Iruñako udalak herritar guztiek neurri horien berri izan dezaten hainbat bideren bidez. Sare sozialak, informazio aldizkari bat, bideo bat, iragarkia komunikabide desberdinetan, webgune bat, bannerrak beste webgune batzuetan eta kartelak kanpo euskarrietan. Arnastu, ke gutxiago, zarata gutxiago, trafiko gutxiago, arnasgune gehiago lelopean, apirilaren 3 bitarte iraungo du erdialdea nola berrantolatuko den azaltzeko, beti ere hiri irisgarri, seguru eta jasangarriagoa lortzeko asmo horretan. Xehetasun guztia prentsaurrokoan azaldu dituzte herritarren segurtasuneko eta elkarbizitzako zinegotzi ordezkari Itziar Gomezek eta gardentasun berrikuntza eta hizkuntza politikako alorreko zuzendari Arturo Ferrerek. Kanpainarendako aurreikusitako aurrekontuak 55.000 euro jotzen du eta kanpaina eratzeko hainbat elkarteren laguntza izango da. Merkatarien elkarteena, auzo elkarteena, ostalaritza sektorearena eta Aldezarrean eta lehenengo zabalgunean kokatutako ikastetxeena. Horrela 10 hobekuntza neurri eta 3 neurri osagarrien berri emango da, zeinak aurreko astean aurkeztu baitziren erdialdea atsegin egiteko plana abiatu eta 6 hilabete igaro zirenean. 1978ko Sanferminetako gertakariei buruzko txosten bat egingo du memoria historikoan aditua den talde batek. Arlo akademikoan, juridikoan eta memoria historikoaren arloan prestigioa handia duten 7 adituk osatutako batzordeak egingo du 1978ko Sanferminetan eman ziren giza eskubideen urraketak zehazteko txostena.
Iruñako udalak Nafarroako Unibertsitate Publikoari agindu dio batzordea sortzea eta testigantzak eta dokumentazioa jaso beharko ditu duela 40 urte festa horietan izandako gertakarien inguruan, zeinetan Germán Rodríguez gaztea hil baitzen poliziak emandako tiro baten ondorioz. Iruñeko alkate Joseba Sironek gerra zibilaren eta frankismoaren garaiko Nafarroako oroimen historikoari buruzko fondo dokumentaleko zuzendari Emilio Majuelok eta giza eskubideen aldeko Espainiako elkarteko presidente ohi eta abokatu Jacinto Larak prentsaurrekoan aurkeztu dute ekimena, zeina iazko azaroko osoko bilkuran onetsi baitzen. Batzordeak egia, justizia eta ordaina printzipioetan oinarritutako prozesua gauzatuko du eta 78ko Sanferminetan gertatutakoari buruzko ikerketan bildutako material guztia Nafarroako oroimen historikoari buruzko fondo dokumentalean gordeko da. Txostena behar bezala oinarritzeko Nafarroako Unibertsitate Publikoak ikerketa lanak egingo ditu gertakari horietan pairatutako giza eskubideen urraketei buruzko informazioa jasotzeko eta informazio horiek non jasota egon eta iturri horiekin artxibo eta dokumentu funtseen zerrenda bat osatuko du. Ikerketa taldeak batzorde zientifiko baten babesa du, Nafarroako Unibertsitate Publikoko irakasle historialariek osatua, baita 7 adituk osatutako batzordearena ere, zeinek halako txosten batek eskatzen duen zehaztasun zientifikoa bermatuko baitute. Izan ere, jarrera instituzionala markatzeko agiri formala bihurtzeko asmoa du. Eta kiroletan Osasunak puntu bakar bat lortu du Albaceteren aurka markagailuan berdinketa lortu ondoren. Osasunak puntu bakarra eskuratu du igande honetan Albaceteko Carlos Belmonte Zelaia hutsna berdinduta. Gorritxoek ezin izan zuten baliatu bigarren zatian izan zuten abantaila, izan ere, etxeko taldea 10 jokalarirekin aritu zen. Berdinketa honekin Osasuna 6. postuan dago, hau da, promozio postuan eta bigarren salkatua 7 puntura du. Zaragoza bolada oso honean dabilen taldea bera, hurrengo aurkaria izango da Sadarren, datorren larunbatean. Goazen orain eguraldiaren iragarpena zein den ikustera. Astelenean haize zakarrarekin jarraituko dugu, baina oraingoan mendebal eta ipar-mendebaldetik joko du. Bertan bolada gogorrak espero dira goizean, baina arratsaldean ahultzera egingo du. Horrez gain, zaparradak ere botako ditu ugariagoak ipar partean, baina barnealdera ere iritsiko dira. Temperatura maksimoek behera egingo dute, beherakada nabariagoa izango da Kantauri isurialdean eta maksimoak 12-14 gradu artean geratuko dira denean. Elur maila 1200-1400 metrotik gora egingo du. Asteartean haizeak indarra galduko du eta hegoaldekoa izango da. Zeruan nahiko lainotxo egongo da goizean eta euri pixka bat ere egin dezake. Arratsaldean berriz hobera egingo du atertzera egin eta lainoak gutxitzen joango dira. Hego haizeari esker temperatura maksimoek gora egingo dute. Martxoak 12 gaur astelena, goazen egunak utzizkigun albisten errepasoa egitera titularrekin. Jendetza bildu da Iruñan Xabier Reiren heriotza eta egungo espetxe politika salatzeko manifestazioan. Altsasuko kasuaren injustizia salatzeko martxaren 3. etapa karrera berua izan du Nafarroa iparraldean.
Lekunberri, Leitza, Baztan, Bortzirak eta Baigorri bisitatu zituzten Altsasuko herritarrek asteburuan. Barne krisiari irtenbidea ematera deitu dute Ahal-duguko kritikoek. 2019ko hauteskundei begira proposamen politikoa eztabaidatzea proposatu dute, baina ez dute baztertzen beste proiektu bat aurkeztea. Anbite etaren Nafarroko biktimen elkarteak omenaldi propioa egin du Iruñan. Erdialde atsegin egiteko planean egingo diren hobekuntzen berri emateko komunikazio kanpaina bat abiatu du Iruñako udalak. 1978ko Sanferminetako gertakariei buruz txosten bat egingo du memoria historikoan aditua den talde batek. Osasunak puntu bakar bat lortu du Albazeteren aurka markagailuan berdinketa lortuta. Eta hausi izan da dena gaurkoz, bertzerik ez, mila esker zuen arretagatik eta astelen hona izan, gerarte. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.